COVID-19 pandemiaren 3. olatuaren atarian gaude eta Gipuzkoa eremu gorrian sartzear dago. Eta EH Bildun bereziki kezkatuta gaude gure lurralde historikoko gizarte zerbitzuen egoerarekin. Gaitza gurera heldu zenetik urtea betetzear denean, adineko eta menpeko pertsonen babeserako sistema publikoak behar bezala prestatu gabe dagoela uste dugu. Eta horren adibide dira esaterako, azken asteotan, Aretxabaletako egoitzan adibidez 20 positibotik gora egon eta 10 egunetan 13 pertsona hil izana, edo Oiartzungo eguneko zentroan txertoarekin gertatutakoa. Gabeziak egon badaude eta kontrol publiko faltaren zantzuak agerikoak dira. Horregatik, datorrenari behar bezala aurre egiteko, Gipuzkoako zaintza sistema behar bezala indartzeko proposamen zehatzak jarri dizkiogu beste behin Gipuzkoako Foru Aldundiari. Hasteko, txertoaren protokoloaren inguruko azalpenak eskatu dizkiogu Gizarte Politiketako Foru Diputatu Andreari, Maite Peña diputatuari. Gaiaren inguruan jasotako gertakari larriak direla eta. Dakizuenez, Oiartzungo Aitonetxe eguneko zentroko zuzendaritzak bertako goilerrei jakinarazi zien ez ziela COVID-19 kontrako txertoa egoitzan bertan ezarriko. Eta kontuan izan behar dugu egoitza horretako plazen 84%a diputazioarekin itundutako plaza publikoak direla. Hori horrela izan da, Maite Peña diputatua interpelatu dugu, egoitza eta eguneko zentroetan txertoaren protokoloa ezarriko dela nola bermatuko duen azaldezan. Ta bestetik, interpelazio horrez gain, Gipuzkoako adineko egoitzetan COVID-19ari hobeto aurre egiteko neurriak noiz eta nola hartu behar dituen zehazteare eskatu diogu Foru Aldundiari. Iazko urrian, Aldundiak berak egindako ebaluazio txostenaren ondoren hobekuntzak motel eta berandu datozela ikusten ari garelako. Besteak beste, txosten hori egin zuen aditu taldeak, dagoeneko urrian esaten zuen premiazkoa zela gobernantza eredua aldatu eta instituzio naiz eragile ezberdinen arteko lankidetza martxan jartzea. Edo premiazkotzat jotze zuen baita ere, langileen plantillak handitzeko aukerak aztertu eta ratioak igotzea. Eta baita ere, bisiten erregimena malgutzea premiazkotzat jotzen zuen. Urrian jotzen zuen premiazkotzat eta oraindik neurri horien zain gaude. Epe laburreko gomendioak ere jasotzen zituen txosten horrek, hala nola, etxez etxeko arreta eskaria eta eskaintza indartzea proposatzen du, edo baita emozioak kudeatzeko protokolo bat prestatzea ere, edo etika kodeak berrikustea, besteak beste, egoiliarren erabakitze eskubidea aintzat hartzeko. Egoiliarrek beraiek erabakitzeko eskubidea dutelako. Epertainera berriz, langile eta profesionalentzat prestakuntza integraleko plan bat egitea gomendatzen du txostenak, eta pertsona erdigunean izango duen zaintza eredu bat garatzea. Eta kudeaketa publikoaren ebaluazio agentzia bat sortzea, hain justu, detektatu duelako gaur egungo sistemak funtzionamendu eta kudeaketa ebaluazioa ez duela behar bezala egiten. Horregatik, gomendio horiek jarraitu eta lehenbailen martxan jartzeko plangintza eta ekintza plan bat egiteko eskatu diogu Foru Aldundiari. Neurri bakoitza noiz eta nola hartuko duen erabakitzea eta jasotzea. Eta horretarako zenbat baliabide ekonomiko bideratuko dituen zehaztea. Bide horri zehatz eta konkretuak egin behar ditu Foru Aldundiak, ze hori egin ezean egoerak nekez egingo du hobera. Eta Gipuzkoako adinekoen egoitzak COVID-19aren aurrean zaurgarri izaten jarraituko dute. Bide batez, txosten horrek ere agerian uzten du egungo zaintza sistema agortuta dagoela eta beste eredu bat beharrezkoa dela. Eta guk EH Bildun bat egiten dugu diagnostiko horrekin.